Zuk uste nabarituko dutela zerbait, soinuan, hola, zakit. Igual bai, ez? Lara, zuk ze uste duzu? Sumatzen da berriz estudioan gaudela? Larak baietz, dio, buruaz. Bai, ez da, seguru baietz entzule. Nabarituko duzu diferentzia, edo bekizan da, diferentziarik eza, edo ze berriz gara hemen, Berria FM grabatzen, Euskal Herria Irratiaren estudioan, gure Irrentzidorrean. Aspaldiko partez, Bai, hori xantzeridan justo joan den astean, ez da, WhatsAppeko audio horretan, aspaldi ez ginela aritzen grabatzen. Bai, baina ez duzu audio hemen jarriko, ez? Muinkorra gertu duzula ikuste dizut, eta kapaz. Kapaz bai, jakina, baina ez dute karriko. Vale. Baina esanen dugu, audio horretan esaten zen idala, sentsazioa zenuela, denbora izugarri genera mala grabatu gabe, behintzat normal grabatu gabe, eta normala sentsazio hori izatean, ze aurreko saioa martxoaren 8an kaleratu genuena izan zen, izatez argitalpen eguna ere aldatu genuen emakumeen nazioarteko egunaren kariketara, eta bai, jandira asteak eta oporrak tartean gainera. Bai, nik oso urrun sentitzen dut orduko hori, baina normala izanen da. Dena dela, ahaztu gabe, gogoraraziko dugu Iruñeko Katakraken grabatu genuela saio hura, Uzturi Kastelo eta Ainoa Olasorekin, hainbat berria lagun eta berriaren irakurle aurrean genituela. Saio bereziak genuen eta Uxu eta biok Berria FM hasi gineneko urteurrena ere ospatu genuen nolabait. Bai, eta gustora, ez da? Horitzapen polita dut. Bai, oso gustora egia esan, goxo egon ginen. Eta, esanen dugu entzungai dela, jakina, bilatzailean norabidea zaintzeaz idatzi, hori baita saioaren izena, eta, hortxe duzu. Bai, badute, lagun batek jarria du Twitterreko bere profilean hor deskribapenean, edo biografian, edo jarrita du spam asko kontu honetan, abisatzen du. Bakin hor dela. Bai, ez da, nik uste baiet. Baina, spam asko guk ere, eta zenen dugu, norabidea zaintzeaz, saioa entzungai, eta, zilegi spam haue. Hortxe duzu entzule. Oso ados. Ea, kontu bat, aztu aurretik. Aterako dut gaia, alabea errez, eta ez dakidalako zuk borondate zeinen zenukeen, Uxue. Beraz, agian entzunen zenuten zerbait hortik, baina atletiken gizonezkoen taldeak Espainiako kopa irabazi du. Aizue. Ez dakit zenbat aliza ditu dudanea. Ez dakit zenbat aliz, baina... Gelitzen zaizuna. Are gehiago, aditu dut, behin irabazita, baina kasi irabazi aurretik ere aditzen nuen irabazia zuela dagoeneko, sentsazio hori izan dut. Hori da, eta gelitzen zaiguna oraindik. Baina, ez da gure asmoa inondik ere gizonezkoen futbolaz hitz egitea, ez behintzat kirole maitzez, lorpen horretaz, ez. Baina egia da azken asteotan atletik garaikur bat lortzear den aldiro bezala, nahikotxo hitz egin dela gabarraz. Alegia, atletikek tituluak irabazten ditunean Bilboko itsasadarrera ateratzen duen ontziaz. Hori ere ezaguna eginen zaizue. Eta irabazi du Kopa Atletikek, eta beraz, aterako dute gabarra egunotan. Eta hori izan liteke titular bat, baina ez da. Gure titularra, egia esan iruditu zait, eta kaso honik gauza bera ginen nuke osasuna izanen balitz, aitortuko dut, arazorik gabe. Baina, egia da, lehenago ipatu dudana, jendea oso ziur zenez irabaziko zuela, ezta? Izugarri hitz egin dugu gabarraz aurretik ere. Eta horregatik hitz egin dut gabarraz, bai lagunekin, bai lankideekin, eta are gehiago badut ezagun hurbil bat atletiken jokalari, baina emakumezkoenean, eta ari ere aditu dizkiot gabarrari buruzkoak. Baina, eta justo horrekin lotua, horra galdera, emakumezkoak irabazi dutenean titulorik, ze gertatu da? Zuk zeuk erantzun, Uxue. Esumatuko da ez da, erantzunez zein den, baina ez, kontua da, ez dutela atera gabarrarik. 5 aldiz irabazi du Liga Atletikek, emakumezkoen atletikek, 2016an azkenekoz, eta horietako bakar batean ere ez dute atera emakumeentzat gabarra. Beraz, hori guretzat, gaur behintzat hori da titularra, guri hori dagokigu. Aterako du gizonezkoen atletikek gabarra, baina emakumezkoen atletiki inoiz ez zaio eskaini halako aitortzarik. Eta hori da nabarmendu nahi genuen datua. Zorion du beharko dugu hemendik atletik Uxue, tokatzen da? Nik hasi nahiago zuzenean soinu efektura pasatu, hobe dugu. Berria FM. Berriako podcasten lista. Egia esan, entzule, podcast zalea ez ezik irratia entzun zalea ere bazara, seguraski oso argi izanen zenuke nola erantzun galdera honi. Ze bigai, ari dira hartzen minutu gehien, arreta handiena, albistegietan, egunkarietan, eta bar.
Bueno, nik erantzunen dut eta bataia aipatu dugu, ez da? Bai, bata bai, atletik, eta bestea, hauteskunde kanpaina. Sartuak baikara honezkero Eusko Legebiltzarreko hauteskunde kanpaina. Baten batia ditu nion ostegunean, oraindik ere kanpaina aurrean ginenean, esaten nola? Oraindik ez gara hasiak ere? Eta arzerik ez zaio falta, ze, bueno, astunak gara, dira, zarete nahi bezala, baina, bueno, egin behar da kanpaina, egin behar direlako hauteskundeak eta horixe, alaxe da. Bai, eta berez guk ez diogu gaiari eskin egin nahi, baina orain behintzat soilik, gako txartean, alderdi bati erreparatuko diogu. Urgentziaz edo, ze, bueno, amorruz kontatuko dugu hau. Bueno, berez alderdi ez da alderdi politiko bati buruzkoa, bueno, igual hobe auzitza erabili, edo, bueno, gatazka. Bai, gatazka, edo, bueno, violentzia ere esan genezake kasu hontan, ez da, azken finean hori delako. Bai, violentzia, indarkeria. Eta kasu honetan, biktima Zurine Rodriguez dugu, kazetaria, politikan aditua eta sudergintza kooperatiba feministako ikerlaria, besteak beste, eta gurean aritua behin baino gehiagotan. Eta, bueno, behin baino gehiagotan izan da justu ere erasoen biktima, ez da? Askotariko erasoen biktima, eta, esanen nuka osartuko nez, askotan, bueno, violentzia matxistaren biktima. Batez ere, sare sozialez eta ari garenean, edo behintzat horiek ikusten ditugu eta aparte daudenak jakina. Kontua da, kasu honetan, Eusko Legebiltzarrerako hauteskunde kanpainan gauden honetan, edo are kanpaina prestatzen, berotzen ari zen horretan, hainbat eraso jasan dituela Rodriguezek, bere jarduna zein den aintzat hartuta, normala denez, akaso hoi baino artikulu gehiago argitaratuko zituen, edo gehiagotan eginen zituen agerraldiak edabideetan, aktiboago dago igual sare sozialetan ere, bueno, tira, labur bilduz, baina txio hau jarri zuen ark lehengoan egoera salatzeko. Ea uxue, bota. Bai, hemen txedut Zurine Rodriguezen txioa eta honela dio. Badakizu zure tweet bat gizon fatxen WhatsApp talde batean zirkulatzen ari dela, jasoak dituzunean 5 fotopolla, alegia zakil argazki, eta buklean deitu dizutenean etarra, eta puta, eta lesbiana, eta malfollada, hau ere euskaratu dut, alegia larrua gaizki jo dioten hori, edo, baina bueno, berdin da. Eta honela bukatzen du txioa Zurineke, barre egiten duzu, baina violentzia ere gorpuzten duzu, eta nekagarria da emakumea izatea. Bai, zenek eza izan behar duen olako espazio violentoetan egotea, eta irautea ez, Zurineren kasuan bezala, baita eremu digitalean ere ez. Nik gainera oroitu naiz, hau prestatzen ari ginela, iaz aurreko denboraldian egin genuen saio bat tertulietan aritzen diren emakumei buruzkoa ez da, eta bueno, gauza asko aipatu genituen, iraune edo irauli edo horrelako zerbait zuen saioak izena, bueno, asko zituzten, eta aipatzen zuen, besteak beste ze, irainak etengabeak. Eta beti gainera lako gutxu batekin, ze ez dira izaten horrelakoetan kritikak haiek aldarrikatzen duten, igual, ideia politiko batekin loturarik ere ez duena, behitu ze iraina diren. Ez horrez dago ez da baiatzeko oinengo. Ez, eta puta, lesbiana, malfollada, baina hori zer, eta, bueno, gero, zakilargazkiena ere beste gai bat, Hemen argi utz ezagun ze erasoa den, igual batemateko oraindik ez zuela ikusten. Bai, zalantzari badago, zen ekagarria behar duen, benetan. Bai, horiek ere erasoak direla eta violentzia dela. Eta Zurinek txio hartan aipatzen zituen irainen artean dago puta, eta justuki ikertu biak astean 3 kaleratzen duen berriketan podcastean saio bat eskaini zion hain zuzen horri, puta irainari. Hau da, ez putei, prostitutei, baizik eta deitura hori jendea irentzeko erabiltzeko joerari eta atzean duenari. Bai, behitu, lehenago esan dugu spamak egiteko balio duela saio honek, eta, bueno, ikertu biaren saio horri ere spam eginen diogu, bai, eta argituko dugu saio horren izena, justu puta irain bezala erabiltzari buruzko saio horren izena da, utzi putak bakean. Osake, bueno, aditu zazu ez, zen niri oso interesgarria iruditu zitzaidan, are gehiago ikusirik zeharrunta den puta deitzei bezala. Bai, aprobetxatu nahi genuen aukera ona ekartzeko, eta saio horretan besteak beste Maite Asensiok esplikatzen zuen justuki puta dela irain sexista eta misogino nagusietako bat, eraginkorra, zoritxarrez min egiteko eta iraindua izaten ari den emakume horri autoritateak entzeko, ez? Ze erabiltzen da, historikoki puten gainean izan den, eta oraindik baden estigma
baliatuta emakume onak eta txarrak bereizteko izan joera edo aktibitate sexualarekin loturik edo ez, eta zigortzeko. Eta Zurineren kasuan ere hortik baduela iruditzen zait. Bai, badu eta gainera eta justu uste dut, Zurinek Txiboaren azken esaldian aipatzen zuen, hemen dut, beste elementu bat delako, diot. Berak zioen, barre egiten duzu, baina violentziare gorpuzten duzu, eta nekagarria da emakumea izatea, ez? Emakume izatea oroar. Eta horrekin lotua, dioenean Zurinek nekagarria da emakume izatea, argi uzten du, iraina ez dela izaten normalean emakume bakar bati zuzendua bezala, ez? Kasu hortan, Zurinaren userrari erantzun zion, baina aldi berean emakume guztientzako hartarezpen bilakatzen da puta iraina. Bai. Eta balio du nolabait, emakume horretaz aparteko beste horiek guztiak ere kontrolatzeko, neutralizatzeko, isilarazteko, eta hori ere aipatzen zuen nik uste Maite Asensiok, ikerrekin ari zen hortan, ez? Badelako nolabaiteko mehatxu bat, esaten zezala, akaso zu ere izanen zara seinalatua puta gixara, beraz, aizu. Bai, eta kasu honetan, hori, ikusgarriena dena, horrek, Zurinek kasu honetan jasotzen du violentzia hori dena, baina, bera ez ezik gainontzeko guztiak ohartarazten gaituzte, edo guztiei abisatzen digute, diozun bezala. Agian bukatzeko, aipatuko dugu, joan den urtean bezala, Zurine Rodriguezek aurten ere idatzi duela kanpainari buruz berrian, eta ohartaraztearren hauxe bota du, besteak beste, esaldi hau. Maiteak, kanpainan gaude, inoizko kanpaina femeninorik eskasenean. Hortxe utziko dugu eta, tira, izanen gara erne. Bai, izanen gara erne, 15 egun dira kanpaina? Hauteskunde kanpaina? 15 irauten? Ustez bai, lehenago hasi zelaz dirudi, baina bai. Baina gero ere tokatuko zaigu erne segitzea. Izanen gara erne orduan. Berria FM. Berriako podcasten gisa. Berria FM. Ea, entzule, jarraian datozen segunduetan joko txiki bat eginen dugu, joko, edo galdera bat eginen dizuegu, zeberez jolasetik deus gutxi du honek, baina pentsa ezazu zenbat gauza gertatu zaizkizun azken 186 egunetan, edo, azken 4.380 orduetan, pentsatu, eta anezuk erantzungo duzu bitartean, anezuri ze gertatu zaizu azken 186 egunetan. Bai, niri aurretik abisatu didazu galdera eginen zen idala, eta pentsatzen jarri naiz, eta adibidez, etxez aldatu naiz, herrialde berri bat ezagutu dut, eta lagun baten alabak justu 6 hilabete bete ditu. Eta zuri? Nik egia esan da, nekien galdetu behar nizula, baina ez dut prestatu erantzuna ganoraz, baina esan nezake, kontu utxalak egia esan da, oporretan izan naiz, pentsaze privilegiotik ez da, oporretan izan naiz, Portugalen, tintatu dut hilea, ordaindu ditut, 6 aldiz ordaindu dut alokairua, alakoak utxalak denak, egia esan da. Baina, hainbat gauzak ditut, Bai. Edo usue beste hauek ere esan genitzake 10 podcast saio egin ditugu eta greba feminista orokor bat bizi izan dugu. Ez da gutxi, Bai, hori ere bai, hori ere egin dugu eta nik fundamentuzko gauza asko ere esan nitzake. Eta hemen egin ditugunak asko izan baitira. Egia esan denetarik gerta daiteke 6 hilabetetan, asko kabitzen da 4.380 orduan, baina are gehiago azken 6 hilabeteotan munduak aurrera egiten jarraitu du, baina ez modu berean mundu osoan. Gazan bizitza eten egin zen, iazko, alegia 2023ko urriaren 7an, eten berriz edo behintzat lehen baino areta bortitzago, ez da areta gehiago. Bai, argituko dugu da zertan ari garen. 6 hilabete igaro dira Israelgo armadak Palestinaren kontrako erasoaldia hasi zuenetik, urte erdia, igandean bete zen zehazki, eta handik kanpo gure bizitzekin jarraitzen dugun bitartean Gazako herritarren aurkako sarraskiak ez duetenik. Azken datuen arabera, Israelek 33.000 pertsonatik gora hilditu dagoeneko. Ez dakit oroituko zaren uxue, baina zaroan Palestinari eskaini genion saioan esan genuen 5.000 zirela. Pentsa nola ziren kopurua. Bai, oroitzen nintzen, baina pentsa ez, aipatu duzu orain bizitzekin jarraitu dugula eta bizitzekin jarraitu alizatea lasaitze privilegia hori ere, ez da? Aipatzen genuena beste batek egin ezin duten bitarte hortan. Aipatu dituzu bai, 5.000 zirela esan genuela azaroan, eta hildako ez gain, eta orain barkatu 33.000 personatik gora direla, hilak
Gazan, baina hildako ez gain, desagertutakoak 8.000-tik gora direla badakigu, eta zauritutakoak 74.000 baino gehiago. Eta hildakoen artean, kalkulatzen da, 130 inguru emakumeak direla, eta bereziki, ezakit, gogorra edo, ezakit, harrigarria da aurren portzentajea, 140 inguru dira aurrak. Esan daiteke Israel edozein Palestinar hiltzen ari dela, berdin hiltzen dituzte herritarrak, aurrak, emakumeak, adineko pertsonak, soldaduak, kazetariak, edo are laguntza humanitarioa emateko voluntarioak. Urritik 200 bat langile humanitario hil dituzte Gazan, eta berriki, aprilaren 2an, Israelgo armadak laguntza humanitarioa ematen ari ziren 7 voluntario hil zituen. Zehazki World Central Kitchen estatu batuetako erakundeko 7 kooperante. Eta askok salatu egin dute eraso hori. Bai, eta pentsa gainera notizia horrek ez da nolako, oihartzuna izan duen, pentsa, Benjamin Netanyahu Netanyahuren aliatua den Joe Biden estatu batuetako presidenteak berak sua eteteko eskatu dio, eraso horren ondotik. Bai, hori da. Eta hala ere, laguntza humanitarioaren aurkako blokeoa hasieratik ezarri du Israelgo gobernuak, ez da kontu berria. Urrian, Yoav Gallant defensa ministroak Gazako setio osoa agindu zuen, esan zuen ez zela egonen argindarrik, ez janaririk, ez erregairik, eta agindutako betetzen ari da egunetik egunera. Ordutik, Israelgo armadak laguntzaren sarrera mugatu eta blokeatu egin du, eta sare mediku eta asistentzialaren zati handi bat suntsitzen ari da. Nazio Batuen erakundearen eta gobernuz kanpoko erakundeen ospitalei eta laguntza konboiei eraso egin die, eta baita ere medikuei, ambulantzia gidariai eta besteri. Eta datu hau aurkitu nuen lehengoan, eta beldurgarria da, baina ahoskatu beharrekoa, Nazio Batuen erakundearen datuen arabera, osasungintzari eskainitako eraikinen 184 kaltetuta edo guztiz suntsituta daude Gazan, 184. Izugarria, bai. Eta aipatzekoa da adibidez, Israelgo indarrek 2 astez setiatu zutela Al-Shifa ospitalea, zerrendako handiena, eta 200 pertsona baino gehiago hil zituztela. Eta zibilen aurkako sarreskiek bere horretan jarraitzen duten bitartean gosetea piztu da, bereziki iparraldean. Gero eta herritar gehiago hiltzen ari dira, deshidratazioagatik eta elikagai faltagatik. Baina jakina denez, Israelek oztopo sistematikoak jartzen ditu laguntza lurretik sartzeko. 100 kamioik sarrera blokeatuta izaten dute astero Gazako hegoaldeko mugaren beste aldean, adibidez. Eta hori gutxi balitz, Israelgo armadak behin baino gehiagotan erasotu ditu zibilak, elikagaiak eta oinarrizko produktuak jasotzen ari zirenean. Erasoien artean, otsailaren 29koa nabarmendu genezake, oroituko zarete Israelgo indarrek laguntza banatzeko zain zeuden, zegoen jendetza bati, tiro egin zioten, zuzenean, 112 zibil hil ziren eta gutxienez 500 zauritu. Eta alaxe, 6 hilabete daramatzagu sarraski honen lekuko izaten, kasi zuzenean emititzen ari diren genozidio honi begira, erneago tarteka begira, ez da, urrunagotik beste batzuetan, eta, gogorra da horrela esatea, baina ohitu ere egin garela badirudi tarteka, ez da, zaizu iritzen. Batzutan, zakit, ohituratik hariko bagina bezala. Bai, tamalez bai, iruditzen zait, gero eta albiste gutxiago jasotzen ditugula, dagoeneko oso gutxitan irekitzen dituztela informatiboak Gazarekin, adibidez, gure konbertsazioetan gero eta tarte txikiagoak hartzen dituela, eta finean gero eta hotzago gaudela, naiz eta elkartasun eta salaketak badiren noski, baina bai, tristea da, izugarrikeriara horren erraz ohitzea. Bai, eta premiazkoa dugu horregatik, gertatzen ari dena kontatzen duten ahotsak edukitzea, eta bereziki modu kritikoan kontatzen duten ahotsak edukitzea ondoan, ez da, eta eskerrak, izan baditugula. Bai, horregatik gaur, Gazari begira jarri garen honetan, Palestinako gatazka ongi ezagutzen duen ahots kritiko eta begirada zorrotzeko kazetari bat gonbidatu dugu Berria efemera. Ane Irazabal, Elkoro Barrutia, kaixo, ongi etorri. Kaixo, zuei. Kaixo, Ane, mila esker gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Zuk ongi ezagutzen duzuan Palestina, han lanean aritu baitzinen, eta orain ere ari begira zabiltza jakina dagoeneko 6 hilabete igaro dira Gazaren kontrako azken erasoaldia, edo horrela dituko diogu, hasi zenetik, eta gogoan dut urriaren 7an bertan, Twitterren esan zenuela, gerra odol eta eriotza egun gogorrak etorriko zirela.
eta begira orain, ezta? Zu gaur egun, Ane, nola ari zera hau guztia bizitzen, nola ari begira edo nola definituko zenuke gertatzen ari dena? Bai, urriaren 7an, egia esan bagenekien nolabait ordura arte inoiz ez ikusitako zigor kolektibo baten testigu izango ginela, baina nik ere ez nuen imaginatzen Israelain muturreraino iritsiko litzatekeenik, eta ez da iraganean gehiagikeriak egin ez dituelako, baina egia da ikusten ari garena genozidioa izateaz gain, iristen ari garela limite batzuetara non hitzak falta diren, ez? Niri behintzat hitzak falta zaizkit, egunerokoa deskribatzeko. Eta batzuetan beldurra ematen dit, askotan genozidio hitza erabiltzearekin jendeak ezote dion nolabait ez dakit balioak enduko. Ze egunero eta egunero Gazatik iristen ari den irudiak, eta gero beste alde batetik Gazakoari probetxo hartuz, beste lurralde okupatuetan, Cisjordanian edo Jerusalem ekialdean egiten ari direnak, estrategia jakin bati erantzuten dio, eta da garbiketa etniko bat. Eta hau aspalditik Palestina aztertzen dugunok hasi izan dugu, baina nik uste dut momentu honetatik aurrera gero eta begibistakoagoa dela izugarrizko garbiketa tekniko baten, garbiketa etniko baten testigu izaten ari garela. Lehen zu agurtu aurretik, esaten ari ginen ze garrantzitsua den Gazari begira jarraitzea, gertatzen ari dena kontatzen eta salatzen jarraitzea, gero eta arreta gutxiago berganatzen duelako, eta horrek izugarrikeria normalizatzera garamatzan nolabait. Ordea, hangoaz informatzea ez da batere erreza, trabak ugariak dira. Esaterako berriki jakin dugu Israelek Al Jazeera kanalaren erretransmisioa debekatzeko legea onartu duela, eta hori adibide bat baino ez da, kazetarien aurkako eraso asko izan direlako hilabeteotan. Hortaz, azaldu guzu zein daien egoera. Ze traba jasatzen dituzte, bai Palestinako kazetariek, bai hangoak izan gabe bertatik informatu nahi dutenek? Bueno, lehenengo traba da, Palestinako edo Gazako herritarrek daukaten nik esango nuke oztoporik garrantzitsuena eta beste edozein gerratan gertatzen ez dena. Eta da, momentu konkretu bat iristen denean, ezin dutela ihes egin. Une honetan, ihes egiteko modu bakarra da, nolabait Egiptoko trafikatzaileei ordaintzea eta $5,000-6,000 ordaindu behar izatea Gaza usteko. Hori oso herritar gutxik egin dezake, eta inork ez dizu ziurtatzen Egiptora salbu iritsiko zarenik. Orduan, hori da lehenengo nik esango nuke trabarik handiena. Gero, oso zaila da lan egitea bombak erortzen zaizkizun bitartean, edo zure familia arriskuan dagoela dakizun bitartean. Zu egon zaitezke beste kazetari batzurekin, ez dakit momentu honetan Rafan, edo beste hainbat eremutan pentsatzen salbu zaudela, ez dago inor salbu Gazan une honetan, baina nolabait babestuta edo senti zaitezkeela, gobernuzkapoko erakundeekin lan egiten ari zarelako, edo zure kazetaritza lan egiten ari zarelako, baina beti zure buruan daukazun ardura da, zure senitartekoak arriskuan dela. Eta gero, badakizu zu zarela Israel objektiboetako bat. Badakizu zure atzetik doazela, badakizu gobernuzkanpoko erakundeko langileen atzetik doazela, UNRWAko langileen atzetik doazela, eta kazetarien aldetik atzetik doazela, haien ahotsak isilarazi nahi dituztelako. Gerra honetan, naziarteko kazetariok ez dugulako baimenik eskuratu Gazara sartzeko. Eta daukagun ahots bakarra, dauzkagun begi bakarrak haienak dira. Haiek kontatzen dizkigute eguneroko bombardaketak, eguneroko erasoak. Haiek gabe, jendeak ez daki umeak gose ziltzen ari direla, ez dakite ospitalen aurka egin dituzten sarraskiak, ez genuke ezer jakingo. Eta jakinda ere, nazioarte komunitatea ez dabil mobilizatzen, ez? Orduan, pisua sentitu behar duten ardura maila izugarria da. Eta aurrekoan entzunion motazi, Gazako Gaza guzteko baimena eskuratu duen motaz zaitza kazetariari eta esaten zuen, izugarrizko etxipena sentitzen da, jakinda zure burua
arriskuan jartzen duzula, gertatzen ari dena kontatzeko, eta beste aldean, nazioarteko komunitateak geldirik jarraitzen duela. Eta heltzen da momentu bat zure buruari galdetzen diozula. Baina merezi aldu egiten dudan lan honek. Merezi aldu munduari kontatzeak gertatzen ari dena edo egiten digutena. Gero beste aldean ez bada ezer mugitzen, ez? Eta berak nolabait hausnarketa hori egiten zuen. Eta nik uste dut dela nolabait Palestinako kazetari guztiek sentitzen duten etxipen hori une honetan. Ari direla kontatzen ez da, baina, bueno, inor gutxik egiten Baina diela kanpoan, sentsazio hori ez ez da, duela. hori da. Entzunaren sentsazio sentsazioa hori ez da oso ezertarako mugatua. balio. Bai. Hori da. Eta gainera zure eta zure familiaren bizitza arriskuan jartzen ari zarela. Bai, beldurra izan. Eta askotan txalotzen zaituztela oso ondo egin duzun lanagatik, baina gero zer. Eta sentsazio hori, bai, sentsazio hori sufritzen duzun indarkeriatikak oso gogorra da. Bai, zezaia. Hala ere, aipatu dugu, Gazaren ganako harreta, bueno, gero eta txikiagoa dela, edo txikitu egin dela, baina duela egun batzuk, albiste batek titular asko bereganatu zituen, hain zuzen Israelek World Central Kitchenen aurka berriki egindako erasoarena, eta hori, gertatutakoaz informatzea, positiboa eta beharrezkoa da, jakina, baina argi dago, edo guri iruditzen zaigu, harreta hori lortu dela, batipat kaltetuak lehen munduko, kakotxen artean, herritarrak direlako. Horrek berez ez gintuzke eraman beharko hausnartzera besteak beste Palestinaren deshumanizazio normalizatuaren inguruan, edo gure hipokrisiaren inguruan? Bai, baina ez da lehen aldia, eta ez da lehen gatazka horrelako adibide bat ikusten duguna, ez? Baina konturatzen zarenean Israelek sistematikoki akabatu dituela UNRWAren langileak, edo Palestinako Gazako ekintzaileak, edo bertako Palestinako erakundeentzat lan egiten ari ziren voluntarioak, eta horrek ez du inolako harreta mediatikotik eskuratu. Eta gero, claro, egia da, zazpi nazioarteko voluntario batean eraso, nola esan, antolatu batean hiltzen dituztenean, orduan nolabait semaforo guztiak pizten direla, ez? Esango genuke mundu mailako kantserierietan. Eta horrek eskutatzen du gure ikuspuntu eurozentrista, hein handi batean kolonialista, eta nola funtsean atzo entzunion Basin Josef nolabait komikoari elkarrizketa bat eman zion Cristiana Manpur kazetariari, eta esaten zuen bere ustez, eta ni ados dago, dena mugatzen dela oso ideia simplean, eta da Palestinarrak bigarren mailako gizakitzat jotzen dituztela. Hau da, ez dituztela parekotzat jotzen. Eta hortik hasita, berak esaten zuen oso modu ironikoan eta gogorrean, baina esaten zuen zerra sola du 30.000 edo 300.000, ez? Ze azkenean, zenbakiek ez dute baliorik. Ze Palestinarren bizitzak ez du baliorik. Eta hori da, nolabait horrelako sarraski bat gertatzen denean, eta nazioarteko voluntarioen kontra egindako erasoak ere salatu behar dira, baina horrelakoak gertatzen direnean konturatzen zara agian inoiz baino gehiago, Palestinarren bizitzek ez dutela inolako baliorik. Hane, gerra egoeretan, gatazketan oroar, emakumeak sarri dira biktima ikusezinenak, ez da? Guztien artean, akaso? Kasu honetan, Palestinako emakumeen kasuan, esan genezake, gatazka larriagotu aurretik, hau da, urri honen aurretik hori dugu, muga edo, aurretik ere zapalkuntza, bikoitza edo pairatzen zutela, azkarta labur esan da, sistema patriarkal batean bizitzeagatik, pairatzen den zapalkuntza, Israel kostatuaren indarkeriarekin txirikortatzen zitzaielako, ez daielako, markatu. Orain, gerrako honetan, badakigu hildakoen artean emakume asko daudela, baina horrez gain, violentzia espezifikoa pairatzen ari direla ere salatu dute. Alegia, sexu indarkeria, bortxaketak izan daitezkenak, eta bestelakoak. Eta alaxe salatzen dute haiek ere, alaxe esan zien Jamila Alisi Palestinarrak Aljezirako kateko kazetariei eta adituko dugu, hain esan dakoa. Israelgo armadako kideek emakumeak bortxatu eta hil dituzte ospitalaren inguru marietan. Emakumeak izan dira bortxatuak, izan dira baituak, izan dira esekutatuak, hondakinek harrapatuta dauden gorpuei eraso diete zakurrek. Balda zerbait hori baino okerragorik. Emakumeak ari dira oihuka, laguntza eske, eta ela ere egiten diete tiro.
ez gara gerra psikologiko eta fisiko bat esaten ari, zentzu guzietan ari gara gerra bat pairatzen. Hori zioen Jamila Alisi palestinarrak, eta, bueno, hola euskaratuta ekarri dugu, eta hau entzun da, bueno, ez lekukotasun bat horren guztiarena. Bai. Eta aurrekoan adibidez, Francesca Albanese Nazio Batuen erakundeko errelatore bereziarekin hitz egiten nengoen, eta esaten zidan, zuk ezin duzu imaginatu zenbat elkarrizketa egiten dizkidaten edabideek, eta zenbat aldiz galdetzen didaten Israelgo soldaduek bortxatutako emakume palestinarren inguruan. Eta nik ditugun frogak azaltzen dizkiet, eta gero elkarrizketa publikatuta ikusten dudanean, galdera hori beti kanpo geratzen da. Bai. Hau da, ez da inoiz, ez dut hori inoiz publikatuta ikusten. Eta beste konparaketa bat egiteko, eta bortxaketa guztiak gaizki daudela, eta emakumea gerra arma bezala erabiltzeak, zoritxarrez, ez nola esan, ohiko egia bilakatu dela jakindare, urriaren 7an, Hamasen erasoaldiaren ostean, salaketa pila bat jaso ziren, batzuk frogatu eta beste batzuk frogatu gabe, ustezko bortxaketa horien inguruan. Hau da, Israelgo emakumei egindako bortxaketa horien inguruan. Eta hori erraminta politiko bezala erabili zen, gero Gazan egindakoa justifikatzeko. Kasu honetan, ikusten ari gara, gero eta testigantza gehiago Gazako Palestinako emakumeenak pairatu dituzten bortxaketak kontatzen, eta ez dago inolako arreta mediatikorik. Ez da salatzen nazio artean. Eta berriro goaz, lehen azaltzen ari ginen ideiara, ez? Zergatik ez dute balio, Palestinako emakumeen bizitzek, zergatik ez du balio Palestinako emakumeen errelatuak besteen errelatuen pare. Eta ikusten ari gara, ez bakarrik emakumeekin, zoritxarrez adin txikikoekin eta umeekin ere, gerra honetan, hildako aurren eta emakumeen kopurua izugarria da. Eta hor, konturatzen gara, horrelako batuak aztertzen ditugunean konturatzen gara, garbiketa etniko baten aurrean gaudela. Bestetik, ane gaur egun Berlinen bizi zara eta Alemaniaren begiradaren lekuko hurbila zara. Azaldu izan duzunez, Alemaniak bere erru historikoaren ondorioz ardura politikoa du Israelekin eta egiten duen guztia justifikarazten dio horrek. Panorama horretan Alemania galduta ikusten duzula ere esan izan duzu, baina pentsatzekoa da Alemaniari ere gero eta zailago eginen zaiola Israelgo gobernuaren jarduna babestea eta justifikatzea, ez? Bai, Alemaniak oso jarrera hipokrita dauka, ze egia da publikoki tonua aldatu duela, eta Israelekiko bagian tonua gogortu du, azken asteetan, gehien bat gozez hiltzen ari ziren umeen irudiak lehen aldiz munduari erakutsi zirenean, ez? Piskat irudi horiek iritsi zirenean, baina gero beste baterik Israeli armak bidaltzen dion bigarren hornitzailerik handiena da Amerikako Estatu Batuen ostean. Orduan, oso hipokrita da alde batetik, Annalena Baerbock atzerri ministroak egiten duen bezala, alde batetik suetena eskatzea, eta beste alde batetik armak bidaltzen jarraitzea. Iaz, 30%, nolabait hasi zuten laguntza militarra. Israeli bidalitako laguntza militarra. 326 milioi dolar. Claro, egia da, gero eta zailagoa sortatzen ari zaiola, egungo Israelgo gobernuarekin eta Netanyahuren gobernuarekin hainbat jarrera justifikatzea orain arte egin duten bezala. Baina funtsean, orokorrean, Alemaniaren babesa Israeli ez da aldatu. Ez dakit nola esan, jarrera monolitiko bat da. Eta hor, ziztada batzuk ikusten ari gara, hainbat zati, monolito horrek hainbat zati apurtzen ari dira, baina funtsean hor jarraitzen du. Eta orduan galdera da zer gertatu behar den, nolabait Alemaniak erru historiko hori alde batera utzi, eta benetan errealitatea den bezala aztertzeko. Askotan hemen Berlinen protesta asko ikusi ditugu, eta karteletan irakur daiteke, askatu palestinarrak erru historikotik.
Ze azkenean palestinarrek ez daukate inolako errurik, eta haiek ordaintzen ari dira, iraganean Alemaniak juduekin egin zuen genozidio edo holokausto horren pisua. Protesta horiek aipatzen dituzu eta, iruditzen zait kanpotik begiratuta kostatzen zaigula pixkat ulertzea Alemaniaren jarrera eta, herrialdearen berezitasunak. Izan ere adibidez, aipatu dugu Olaf Scholzen gobernuak sutsuki defendatzen duela Netanyahurena, baina aldi berean kontrastean Alemaniako judu askok Israelen kontrako bedezeta kanpaina bultzatu dute, hango palestinarrekin batera eta tandem indartsua osatu dute. Beraz, zein da gizartearen jarrera? Egia da, Alemania dela une honetan BDS kanpainarentzat herrialderik zaiena. Dena antisemitatzat bihurtzen delako. Orduan, testuinguru horretan, Alemaniako komunitate juduaren zati handi bat lan izugarria egiten ari da, esateko judu bezala, gu ez gara Israelengandik ordezkatuak sentitzen. Hau da, ni judua naiz, baina Alemaniarra naiz, edo judua naiz, baina estatu batuarra naiz, eta Alemanian bizi, eta judu bezala niri ez nau ordezkatzen. Orduan, egia da oso komplikatu izaten ari dela hientzat, nolabait gizartea, ez dakit nola esan, ezitzea, testuinguru horretan pedagogia handia egin beharra dago. Egia da, azken hilabetetan asko aldatu dela Alemaniako iritzi publikoa, zorionez hor ere bira bat nabaritzen ari ikusten ari gara, telebista publikoak emandako azken inkestaren arabera, nolabait Alemaniako herritarren 68% ez dago ados Israel Gazan egiten ari denarekin. Baina 6 hilabete pasa behar izan dira, nolabait egoera honetara iristeko. Eta horrela ere, mainstream, nola esango genuke, mediatiko eta politikoak oraindik sutsuki defendatzen du Israel. Eta edozein kritika antisemitatzat jotzen dira. Eta bero, oso kontziente dira aldi berean, Alemaniak bere pisua galdu duela nazioartean. Ze, hegoalde globalarentzat, edo herrialde musulmanentzat eta arabiarrentzat, Alemania dagoeneko ez bitartekari politiko fidagarri bat. Gerra honek hartu duen jarrera politikoarengatik eta konturatu dira, adibidez, duela hilabete gobernuaren ordezkaritza bat Sudafrikan izan zen, Sudafrikarekin harreman komertzialak nola sendotu aztertzeko, eta konturatu ziren oso jarrera hotza jaso zutela, ez bakarrik Sudafrikaren partetik, baita Afrikako beste herrialde batzuetako ordezkari politikoen aldetik ere. Ikusten ari dira, Alemaniaren irudia munduan okertzen ari dela. Eta haien ikuspuntu, esango genuke, berekoitik ere, ez bada giza eskubideen ikuspuntutik, haien ikuspuntu politiko, haien interesen aldetik, nik uste kontziente direla. Baina, erru historikoa indartsu egia da oraindik ere. Eta orduan, dena mugatzen da, haientzat, Alemaniako edozein ordezkari politikoren adierazpenak entzuten baldin badituzu, dena mugatzen da urriaren zazpira. Haientzat dena hasi zen urriaren zazpian. Ez dira gai, gauzak testu inguruan jartzeko. Azken urteetako kolonizazioa salatzeko. Bai, esaten dute, Cisjordanian egindako kolonoen indarkeria salatzen dugu, bi estatuen irten bida, baina bi estatuen bidaren aldarrikapen utxala bilakatu da. Pizkat, aurpegia garbitzeko, baina gero, inorako nola esan, atzean ez dago inorako funtsarik, ez? Orduan, oso momentu komplikatuan dago Alemania, eta nik esango nuke, pixkat aurtzarotik nerabezarora pasatzen den fase horretan dagoen ume bat irudiela. Ez daukala heldutasun politikorik gai honi serioski hartzeko, ez? Eta aztertzeko. Aipatu duzu gauza batzuk iristen direla, baina oso berandu batez ere, eta nola, ez da? Eta martxoaren 25-ean, Nazio Batuen Erakundearen Segurtasun Kontseiluak lehenbiziko aldiz eskatu zuen zerrendarako sueten bat, halakorik egiten zuen lehenbiziko aldia zen hori. Printzipioz, berez Ramadan hilabeterako
bere alakomenia bat esikitzen zutena, markatu, baina musulmanen hilabete santua dagoeneko bukatua da, edozein kasutan helburua sueten iraunkor bat litzateke. Halere, eskaera ez ere geldi daiteke, suetenaren eskaera, jakinaz, adibidez, Israelgo gobernuak askotan egin du, muzin edo ez du errespetatu kontseilu horretatik eskatu zaiona, naizta onarturikoa nazioarteko legedia bilakatzen den. Gainera, aste hon, aditu dugu Jerzy Jalabez, ohartarazten asko falta dela gerra amaitzeko. Ez da, imintziorik ez da, sueten erako. Ze balio eta garrantzi du ala eta guztiz ere Nazio Batuen erakundaren urratsak, eta nola ikusten dituzuzuk sueten baterako aukerak? Ni oso eseptikoa naiz Nazio Batuen erakundeko urrats txiki hauekin. Ze azkenean, Israel geratzeko gaiden aktore politiko bakarra Amerikako estatu batuak dira. Eta ez daukate inolako intentziorik hau geratzeko. Agian presioa egingo dute sueten batera iristeko, baina azkenean gertatu dena hain handia, sentsazioa dela zer egin behar dugu, hau amaitu, edo gerra hau amaitzen saiatu, eta gero kolonizazioak, okupazioak jarraitezala berean, edo honen ostean nolabait nazioarteko komunitatea mobilizatu eta benetan zigorrak ezarri Israeli, boikota ezarri Israeli, Israel nazioartean isolatu, ze hau da modu bakarra. Modu bakarra da, Israelarrak ez ditugu konbentzituko, eta gizarteak gero eta erradikalagoa da. Noski, Israelgo gizartearen baitan, badaude zionistak direnak, edo ez zionistak honen aurka daudenak. Baina onartu behar dugu gutxiengoa direla. Orduan, Israel mugitzeko, nolabait geratzeko modu bakarra Israeli presioa egitera, zigorrak ezartzea, nazioartean isolatzea, eta hori egin dezaken potentzia bakarra une honetan Amerikako estatu batuak dira. Eta ez du asola nor dagoen gobernuan. Orduan, sueten bat eskatzen denean ere, eta garrantzitsua da, zerraskia geratzeko, baina gero zer, gero okupazioak bere horretan jarraituko du, gero Israelek nolabait eskuak garbi izango ditu orain arte egin duena egiten jarraitzeko, ze azkenean argi geratu dena da, eta munduari argi geratu zaio, baita Israelen aldekoei ere, Hamasen aurkako gerra dela aldarrikatuz ere, denak akabatu dituztela, jamaz kenduta. Eta orduan, ni oso beldur nago ere, ondorengoak zerrekarriko duen. Ze ez dut ikusten inolako intentziorik edo inolako mobilizaziorik esateko zer honen ostean zer egin behar da Israelekin. Eta gauzako okerrera joatega zaila dela pentsatzen dudan bakoitzean, askoz ere okerrago bilakatzen dira, okerrerago doaz. Orduan, oso eseptiko nago, egia esan, egoera politikoarekin. Bai, izan ere, balizko suetenetatik arago diozun bezala gatazkari konponbide iraunkor bat emateko bidea guztiz lausoa da gaur-gaurkoz, geroz da gehiago esanen nuke. Lehen aipatuzu, bi estatuen edo estatu bakarraren aukera hitz egiten da, besteak beste, baina edonola ere, zure ikuspegitik, indarkeria eteteaz gain, zeintzuk lirateke hartu beharreko neurri minimoak edo bete beharreko gutxieneko helburuak gatazka konpontzeko bidean jartzeko? Bi estatuen irtenbidea oso zaila da une honetan. Bi estatuen irtenbidea posible izan zitekeen duela 30 urte. Baina nolabait Israelek nola esan, egindako ekintzen politika aurrera eramaten du, inderrean jartzen du. Ezta orduan, lurralde okupatuetan eta batez ere Cisjordanian eta Jerusalem ekialdean egoera nolakoa den eta okupazioa nola indartu den azken urteetan 1980ko hamarkadetik nola indartu den ikusita kolonien eraikuntza, bypass errepideen eraikuntza, nola itxi dituzten palestinarrak eremu isolatuetan. Nik ulertzen dut nazioarteko komunitatearentzat eta politikarientzat oso erreza dela lehen aipatu dudan bezala pixkat aurpegia garbitzeko, esatea ez bi estatuen irtenbidean sinesten dugu, palestinarrek haien estatua izateko eskubidea daukate. Baina gero, praktikan, fizikoki, geografikoki hori oso komplikatua hori,
ia ezinezkoa da. Lurralde okupatuak ikustea besterik ez dago, Palestinara joatea besterik ez dago. Orduan, askok nolabait Sudafrikaren eredua proposatzen dute, ez? Azkenean, bi herriek batera bizi daitezen lurralde berean eskubide eta betebehar berdinekin, baina hori sionismoaren kontrakoa da. Sionismoak sinisten du juduentzako egindako eta sortutako juduen neurrira egindako estatu batean. Eta hor, haiek dira gehiengoak eta haiek dute lidergoa eta haiek dira nolabait agintzen dutenak, eta besteak bigarren mailako, hirugarren mailako herritarrak dira edo ez dira, edo kanporatu egiten dira. Orduan, nola lortu bi herri lurralde berean hori sionismoaren aurka badoa. Eta hor dago, Israeli egin behar zaion, nire ustez egin beharko litzaioken presioa, ez? Bere garaian Sudafrikari egin zitzaien bezala. Baina oso komplikatua da. Ze egia da, palestinarrak ez direla joango, palestinarrak bertakoak dira eta bertan geratzeko eskubide daukate, ia duela 80 urtetik aldarrikatzen duten bezala, okupazioa zizenetik aldarrikatzen duten bezala, eta israeldarrak ziurreski ez dira handik joango. Eta orduan, hor bientzat bizikidetza bat bilatu beharko litzateke, eskubide berberekin eta egin behar berberekin. Baina, lurralde bat bi herrientzat, sionismoarentzat nolabait haien fundamentu eta zutabe guztien erorketa suntxiketa izango litzateke. Eta hori ez dute onartuko, edo ez dute onartu nahi. Beraz, hori bakarrik nazioarteko presioarekin lortu daiteke. Baina ez dago modurik, eta orduan niri gustatuko litzaidake ezatea, estatu bakarra babesten dugunon kontra egiten dutenek, zer proposatzen duten bi estatuen irtenbide hori indarrean jartzeko, nolabait desmantelatu nahi dituzten kolonia guztiak, nola suntxitu nahi dituzten bypass roadak, nola biziko diren palestinarrak haien estatu libre edo aske hipotetiko horretan, ze ez dago proposamenik hori indarrean jartzeko. Beraz, utopia hutsa da. Beituane, justa aipatu dituzu zutaben suntxiketa, baina modu, metaforikoago batean ez, baina ideiei dagokionean, aipatu duzu bestalde, ez direla mugituko, palestinarrek aldarrikatzen dutela, ez da hor bertan gelitzeko, eskubidea dutela, eta justo horri loturik etorkizunera begira, agertokia ez da batere argia, baina ez bakarrik, bi estaturen, edo estatu bakarraren arteko eztabaidan, ez da, agertokia ez da batere argia lekuari dagokionez ere, izan ere, Gazako herritarrei orain ari zaizkiekentzen, suntxitzen, birrintzen, hori argi da, baina etorkizuna ere bai, ze ez dira deus, Israelko armada ez da deus uzten ari izutunik. Hala, erasoak etengo balira ere, ez legoke etorkizun bat eraikitzerik orube horietan, dena dute birrindua? Bai, gazatarri etorkizuna ukatu diete. Eta estrategia guztia dago egina, nolabait gazatarrak alde egitera behartzera. Ze azkenean, familiek zer egin behar dute. Haien seme alabak errefuxiatuen kanpalekuetan hasi, eskolara joateko aukerari gabe. Palestinarrak ziren Siriako herritarrekin batera, ekialde hurbilean doktoretza mailarik altuena zuten herritarrak, unibertsitate lizentziatura kuota handiena zuten ekialde hurbileko herritarrak, eta hori desagertu egin da. Gaur ikusi dut bidea suntxitzen, unibertsitatea suntxitzen, alako, diot adibide bat besterik ez da, baina aipatzen duzu ikasketa eta nola, hauts bihurtua unibertsitatea bera ere, alegia dena. Bai, unibertsitatea, eskolak, ospitaleak, gobernu eraikinak, ez dago bizitzarik. Ez dago bizitzarik, eta orduan, zu familia bat baldin bazara, eta bizirautea lortu baldin baduzu, zure buruari galdera hori egiten diozu. Ze etorkizun, erresistentzia bezala hemen geratuko nahi, kosta ala kosta jakinda ez naizela gai izango nire seme alabe inolako etorkizunik eskaintzeko, edo alde egingo dut. Eta eztabaida hori nire Gazako lagun askok daukate. Ze kontraesan handiak sentitzen dituzte testuinguru horretan. Baina etorkizun aukatu zaie. Eta
Eta etorkizuna ukatzean eta dena birrintzean alternatiba zer da? Ze beldurrik handiena da beste okupazio bat biziko ote dugun. Hau da, Gaza Tel Aviv berri bat bilakatu nahi ote duten. Eta nik ez nuke hori ukatuko. Ana Irazabal, eskerrik asko, hain ongi Zuei. esplikatzeagatik, Gonbidapenarengatik. gertatzen dena, gertatu dena, eta, bueno, gerta litekeena ere bai, zoritxarrez, ez da horri begirare aritu behar baitugu, zein dena gertokia zein izan daitekeen, eta zer dagokigun bakoitzari hori bai. Beraz eskerrik asko, benetan ala lan egiteagatik egunero, eta gaurkoan tarte hau eskintzeagatik guri, mila esker. Eskerrik asko, Ane, plazera izan da. Eskerrik asko. Ongi izan. Gara, mila esker. Begirada zorrotzeko kasetaritza, babestan jarraitzeko. Egin berria laguna. Azaroan, Palestinari eskainetako saioa literaturarekin itxi genuen, eta bueno, oraingoan ere bukatzen hasteko modu egokia iruditu zaigu, ez uxue? Alaxe, bai. Alabearrez, behin eta berriz nabarmendu dugu zenbat pertsona hil diren 6 hilabeteotan, zenbat hil dituzten, esana dugu 33.000-tik gora direla, eta bueno, akaso ez da behar hau argitzea ere, baina tartean hil dira jakina hainbat artista, sortzaile, idazle ere. Baita, hain justu ere, azaroko horretan, Abuna da poetak hila izan aurretik idatzitako azken poema irakurri genuen, hemen Berria FM bukaeran besteak beste, eta bueno, gogoan nuen, baina ekarri dute, motz-motza da, eta nik uste merezi duela berez irakurtzea. Gaua iluna da, ezpada misilen distiragatik, isila, ezpada bombardeketen zaratarengatik, beldurgarria, ezpada otoitzaren promes lasaigarriagatik, beltza, ezpada martiren argiarengatik. Abuna da poetaren azken Azkenaz, bai, gero jakintzen, hau jarri zuen sare sozialetan partekatu zuen, eta gero jakintzen gaurretan bertan hil zutela. Beraz, bueno, berriz hemen horretaraztea merezi. Hain justu erasoaldia hasi zenetik hil dituzten idazle palestinarrei aitortza egiteko kontatzeko zein izan diren galeretako batzuk, urtarril bukaeran erreportaje bat plazaratu zuen Berriak, Itziar Ugarte kazetariak egina. Zehazki, Israelgo armadak urriaren 7tik abenduaren 6 bitartean hil dituen idazleen ingurukoa izan zen, eta hau du izenburua. Jalgi zaitezte gure goizetatik. Ordurako gutxienez 13 idazle ziren hildakoen artean, ala nola honakoak. Bueno, saiatuko naiz ahalik eta hobekien auskatzen, baina barkatu aldez aurretik. Ea. Inas Al-Shaka, Jihad Al-Masri, Yusuf Dawas, Sahada Al-Bubahan, Nour Adin-Hahaj, Mustafa Al-Shawaf, Abdullah Al-Akad, Said Al-Dashan, eta Salem Al-Nafar. Azaroan kaleratu genuen saioan, Mahmoud Darwish idazlearen La Rosa gutxiago olerkia irakurri genuen, Kirmen Uriberen itzulpenean, eta Itziar Ugartek titularrera eramandako Jalgi zaitezte gure goizetatik esaldia, hain justu, Darwishen Setio egoera poematik ateratakoa da, bada jarraian, zuentzat poema horren zati bat, Koldo Izagirrek euskaratua, eta Itziar Ugarteren ahotsan. Atarian tente zaudeten horiek, zart zaitezte. Arra ezazue gurekin kafe arabiarra. Gu bezalako gizakiak zaretela ohartuko zinatekete. Etxe atarietan tente zaudeten horiek, jalgi zaitezte gure goizetatik. Orduan ohartuko gara zuek bezalako gizakiak garela. Setioa itxarotea da. Ikaitzaren erdian, makur dagoen eskailera baten gainean itxarotea. Gure kafekikarak, txoriak, zuaitz berdeak, gerizpe urdinean, eguzkia jauzian horma batetik bestera, gaztela baten gixan. Ura mugarik gabeko forma duten odeietan, zerutik geratzen zaigun zatian. Eta oroitzapena eten duten bestelako gauzek. Erakusten dute goiz hau ahaltsua dela, distiranta. Eta eternitatearen gomitatuak garelagu.
Saioa bukatzen hasteko eta literatura zari garelarik oroitara ezin nahi genuke Atef Abu Saif, ze Palestinako aginte nazionaleko kultura ministroa eta idazlea da, urriaren 7 Gazan zen eta han gelditzea erabaki zuen Israelen erasoa hasi zenetik aurrera ere. Bertatik idazten aritu izan zen 40 egunez baino gehiago ze eguneroko bat, eta berriaren esku jarri zuen eguneroko hori, eta egunez egun argitaratu zen egunkarian euskaraz. Eta horrek ere gainera, askori adituan nien, literatura zirudiela. Hori ere bazela literatura, latza eta lakukotasun batean oinarritua egunero. Bai, eta bitu, ez da kasualitatea, baina aste hon iragarri dute Atef Abu Saifen egunerokoaren euskarazko itzulpena argitaratuko duela Alekak udazkenean, alegia berriak, elkarrek eta jakinek elkarlanean sortutako bilduman, izenburua hau du, ez begiratu ezkerrera, genozidio baten egunerokoa. Bai, eta eguneroko horiei diraka esan bezala, 40 egunez baino gehiagoz eman zen berrian horren berri euskaraz, eta egia esan da hemen ezin ekarritzakegu jakina horie guztiak, eta guztiak aipatzea ere ezinezkoa litzateke, baina bildu ditugu soilik horien titularrak, izenburuak zein ziren, denak aipuak ziren, bai, komila artean, horietako batzuk, eta, ekarri dugu uste dugulako balio duela, nolabait ari gixara, eta kontakizuna egiteko beraz, segidan, Atef Abu Saifen aipuak denak. Ordu bat edo bi iraungo du agian. Hemen geratzea erabaki dut. Odol hori neurea izan zitekeen. 5 gorpu atera izan ditugu. Esnatzen naizenean baino ez naiz jabetzen bizirik nagoela. Gaza jadanik ez da Gaza. Egiatako janariaren falta sumatzen dut. Deskuiduz gaude bizirik. Ez da bidezkoa halako mina. Familia guztia erail diote. Gerran, egun bakoitza da sakratua. Mundutik bereiz utzi gaituzte, denok gabiltza galduta, hiria gero eta txikiagoa da. Eguzkia sartzen denean preso zaude. Gutako inork ez du bizirik iraungo, esperantzarako motiborik ez inon. Matematika ikasi beharrean, heriotza ikasi. Minutu horrexetan hil zen bera, eta salbatu nintzen ni. Berria jakin orduko negarrez hasi naiz. Gaza usten ari da ziztuan, odol usten. Atzo apenas jan nuen ezer. Ez dira jamas garbitzen ari. Alde egin behar genuke? Gerra bukatzen denean, infernua izango dau. Aditu dugun, aditzen ari garen musika Samir Guisam eta Adnan Jubran laute jotzaile palestinarrek osatzen duten Letrio Jubran taldearena da. Lautea izeneko musika tresna erabiltzen dute batik bat, eta tresna hori oso lotua dago Palestina askatzearen aldeko borrokarekin. Eta guk doinu hauekin eta larri horrekin agurtuko zaituztegu, entzuleok. Plazer bat izan da berriro hemen izatea, eten alditxo honen ondotik, eta hemendik aurrera beti bezala, 15 behin izanen duzu entzungai Berria FM. Ordura arte, hurrengora arte, besarkada bat. Zaindu. Aio! Thank you.